Kaixo, gaur dira honentzako sandwicha egingo dut. Eta osagaiak hauek dira. Pan gogia, goiara bat, arautza egozia, gazta, arautza moztuko, plater bat, tomate frijitua, mahonesa eta bol bat. Lehenengoz, arrautza moztuko makinaria honetan jartzen dugu. Gero, tomate eta maionesa bolera bota. Eta orain dena nahastu. Gero, gazta eta urdaiaztikoa Bimbo ogian jartzen dugu. Eta hau horrela gelditu zaizue. Gero botatzen duzue horrela. Eta beste ogia jarri gainera. Eta gero plateran jartzen duzu eta honekin.